Erkidego guztia alerta laranjapean jarri du Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak elurragatik. Izan ere, maila baxuan 300 eta 400 metro baina baita baxuago ere espero dira elur malutak. Nafarroan ere antzeko egoera aurreikusi du AEMET, Espainiako Meteorologia Agentziak, eta lurraldearen erdialdean eta Kantauri isurialdean 500 metrotan 10 zentimetroko geruza pilatu daitekeela eta alerta laranja aktibatuko du egun horretarako ere. Euskalmetek maila laranja ezarri du azken orduetan zenbait estaziotan, besteak beste Nerbioi Ibaizabalgo Arroko Sangronizeko estazioan edo Butroiko Arroko Mungiako estazioan. Donostian udalak hainbat pasaleku eta parke itxiko ditu denboralearen ondorioz. Gabon, geroago helduko diogu eguraldiak dakartzan berriei, lehenago baina baditugu bestelako lerroburu batzuk. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak oso bizirik dagoela aldarrikatu du haren sorreraren 5. urteurrena ospatzeko antolaturiko elkarretaratze eta kalejiretan. Haien sorrera eragin zuen arazetako asko oraindik konpontzeke daudela gogoraratu dute hiri eta herrietako udaletxeen aurrean gaurkoan. Are gehiago oraindik ere protestan jarraitzeko milaka arrazoi dituztela nabarmendu dute eta Espainiako gobernuak egin nahi duen pentsioen erreformaren 2. zatiaren aurka egingo dutela aurreratu dute ere. Mugimenduko kideek azaldu dutenez, haien eta Espainian sortutako taldeen mobilizazioak funtseskoak izan dira 2013ko PPren pentsioen erreformaren neurri batzuk indargabetzeko. Pentsioekin zuzenean loturiko ez gain gogorarazi dute beste arlo ugaritan ere aritu direla, beste gizarte eragile batzuekin elkarlanean, eta pentsiodunen mugimendua borroka horietan erreferente bat bilakatu dela. Lan gatazkei erreparatuta berriz, norabide aldaketa. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan. Sindikatuek eta FEBen patronalak lehen bilera egin dute gaur Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritzarekin eta berriz ere bilduko dira hilaren 23an. Sindikatuetatik azaldu dutenez, gaurko bilera lehen hartu emana izan da. Ikusten dugu, ikusiko dugu, hemendik aurrera kapazak gare patronalak egin duen korapilloa desegiteko. FEBen jarrera aldaketa esaten parte hartuko duela mediazio horretan gero ikusiko dugu zein den emaitza, baina zentzu horretan behintzat pausu hori positibo bezala baloratzen dugu. Guk uste dugu, negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintzak jorratuko diren, tratatuko diren, gu egongo gara. Gaur euritakoak zabalduta elkarretaratze laburra egin dute Osakidetzako buruzagitzarekin dituzten desadostasunak direla eta Donostia ospitalean protestan ari diren erietxeko langileek. Ohidutenez, txalo zaparrada batekin amaitu dute kontzentrazioa. Ez dute gainera adierazpenik egin nahi izan ondoren edabidentzat. Jakina da, asteazkenean bilera dutela osasun sistemako buruekin eta bertan ikusiko da ea auziak konponbiderako zantzurik duen. Bestalde, Osakidetzako lehen arretako langileen 87% erreta edo oso erreta daude. Lehen arreta arnaz berritzen plataformak eginiko inkestaren emaitzak dira horiek. Osakidetza egoeraren jakitun dela azaldu du plataformak eta solaskidetza bideak irekita dauden arren hitzpolitak erabaki bihurtzea nahi dutela. Hori lortzeko berriz ere mobilizazio dinamikarekin hasteko prest daude eta Osakidetzako lehen arretako langileak grebara deitzea aztertzen ari dira. Rebeka Ubera, EH Bilduko legebiltzarkideak heldu dio gaur gurean gaiari. Gara lehen arretarekin 2016tik, gogoratu 2018an jada ere lehen arretakoak mobilizatu zirela, grebak egin zituztela, egoera jasanezina da. Hitz politak entzuten dira osasun sailburuaren aldetik, baina gero realitatea ez dute aitortzen. Gaur bertan Sagardui andereak adierazpen batzuk egin ditu beste komunikabideetan eta esaten du ez dagoela murrizketarik.
murrizketak ez dituzte egin, baina ez dutena egin da urteetan berdin mentzionatu eta gizarteak dituen premiei erantzuteko osasun sistema indartu, mantendu eta garaiei egokitu. Gaiz aldatuta eta Nafarroara salto, Enrique Maia Iruñako alkatearen Nafar bandera garesti eta erraldoiak zeresana eman du goiz honetan ere. 3 hilabete baino gutxiagoan, bigarren aldiz bandera Iruñeko Foruen plazako belardian botata agertu da goiz honetan. Eta Nafarroatik mugitu gabe, atzoko egunarekin Zama Doinuz Arindu elkartasun jaialdiaren 8. edizioa ospatu zen Etxarri Aranazko kulturetxean. Zuzeneko musikaren bidez, euskal presoei aplikatzen zaien salbuespenezko legedia salatu eta ematen diren hainbat eskubide urraketen zama arintzea izan da jaialdiaren helburua. 8. urtez berriz ere lortu dugula zama arintzea. Eta urtengo kartelak ere bain ikuste dut hori iragarri zezakela, ez? Urrenez urren igo ziren eszenatokira Kalakan, Lorelei, Nogen, Olaia Inziarte, Kerobia, Inigo, Tatxeas eta Jon Maia, eta nolabait ere, euskal presoi izali eta deportatuen eskubideen aldeko elkartasun ontzara, haien doinuekin zama arintzera igo zirenak, ez? Bueno, sentimentu askoko eguna izan duzan, doinuz, malkoz, pozez, tristuraz, elkartasunaz, maitasunaz, arindu genuen, azken batean gehiegi luzatzen ari den urtetako sufrimendu hori ez. Eta kiroletan 2023an lehen aldiz Sadarrera itzuli zen larun batean Osasuna, eta taldeak Mallorcaren aurka 1-0 irabazi zuen arren etzen erabat arratsalde lasaia izan gorritxoen zaleentzat. Partida hasi aurretik estadioko segurtasun indarrek ikurrin bat, Nafarroako bandera bat, eta Gazte Koordinakunde Sozialistaren pankarta bat kendu zizkieten zale batzuei, beste ikur batzuen artean. Eta Frantziako turra Bilbotik aterako da uztailaren lehenean eta 3 bukaera izango ditu Euskal Herrian. Bata Bilbon, bestea Donostian eta uztailaren 3koa Baionan. 2 egun beranduago Siberoko bideak zeharkatuko dituzte txirrindulariek. Espainiako bueltak ere, azken urtetako joerarekin segituz, Euskal Herria hautatu du bere ibilbideko zenbait etaparentzat. Hala, irailaren 9an, Saubarratik aterako da 14. etapa, Siberoan gaindi ibiliko da, Santa Grazitik pasa eta Larraine igo beharko dutelarik txirrindulariek. Nafarroara joko dute gero eta Larra Belagoako eski estazioan izango dute helmuga. Biharamuneko etapak Iruñea eta Lekunberri lotuko ditu. Lasterketa Gasteizen hasi eta Eibarren bukatuko da. Pentsiodunek 5 urteotako lorpenak ospatu dituzte gaurko egunean. Mugimenduko kideek azaldu dutenez, haien eta Espainian sortutako taldeen mobilizazioak funtseskoak izan dira 2013ko PPren pentsioen erreformaren neurri batzuk indargabetzeko. Pentsioekin zuzenean loturiko ez gain, gogorarazi dute beste arlo ugaritan ere aritu direla beste gizarte eragile batzuekin elkarlanean. Bost urte bete ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan ibilitakoek mezu anonimo bat jaso zutenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen 0,25ko igoeraren aurkako aldarriak Euskal Herriko hainbat herrietara zabaldu ziren. Protesta egon gizartean bazegoen da, kezka ere bazegoen, ez? Kontua da, Rajoyren 0,25 horrekin, ja, 4. urterako uste dut, izan zela, jentea,
nolabait esplotatu zuen. Pentsioen mugimenduak urteen poderioz bestelako helburuak ditu. Aldarrikapen historikoa izan da 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Gaur-gaurkoz lortu ez dute, baina argi dute borrokari eutziko diotela hori lortu arte. Oraindikan, gutxienezko pentsioak oso bajua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarri bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Eguneko iaia 50 1.000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Emakume pentsiodunen egoera ere latzagoa da gainera, izan ere, 225.000 emakume pentsiodun gutxieneko pentsioaren azpitik daude. Para que nos suban la pensión, que con la pensión que tenemos no podemos llegar ni a fin de mes. Más mínimo para las que cobramos una porquería, porque cobramos una porquería, vamos. Horrek adierazten du, ze motako arazoa daukagu aurrean. Borrokari eusteko, baina ospatzeko ere eguna da 5. urteurrena. Izan ere lorpenak izan dituzte, tartean 2013ko PPren erreforma indargabetzea. Lortu ditugu gauza batzuk. Eta behar bada interesgarria izango da, aurten izango dugun igoera, pentsio igoera. Hego Euskal Herrian 645.000 pentsiodun daude, biztanleriaren 22,6 dira. Eta indartuta dago mugimendua, gero eta gehiago dira gainera, eta urratzak ematen ari dira. Hori bai, zapi gorria soinean kalean jarraituko dutela argi dute. Pentsioetan justizia lortzeko jarraitu beharra, baino besterik ez dago, jarraitu behar dugu. Seguimos aquí todos los lunes y lo que haga falta, sí, hasta la muerte, hasta la muerte. ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! ¡Esta batalla! ¡La vamos a... Bere aldetik Hego Euskal Herriko emakumeen batazbesteko pentsioak ez dira 1.000 eurora iristen. Nafarroan 967 euroko ordaina jasotzen dute batazbeste eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 1.056. Elak pentsioen inguruan eginiko ikerketaren emaitzetako bat eta erretiro zein alargun pentsioak kontuan hartuta ateratako datua da. Pentsio erreformaren kontrako protestak Ipar Euskal Herrira itzuliko dira. Erretiroa hartzeko adina 64 urtera igarotzea proposatu du Macronen gobernuak eta horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19. Pentsio erreformaren kontrako protestak itzuliko dira Ipar Euskal Herrira, izan ere Macronen gobernuak erretiro hartzeko adina 64 urtera igotzea proposatu du, eta pentsio osoa jasotzeko 53 urtez kotizatzea. Horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19. Elisabeth Borne ministroak aurkeztu zuen proiektuak langileei kalte egiten dietela uste dute lanuzteren aditzaileek. Nous l'avons dit, nous voulons préserver notre système de retraite par répartition. C'est-à-dire un système où ceux qui travaillent financent les pensions des retraités. C'est pour le préserver que des majorités de droite comme de gauche ont mené des réformes ces dernières années. Et c'est pour le préserver que nous devons le faire évoluer. Hala, jakitera mandute mobilizazio iraunkorrak egingo dituztela. Protestak lurralde osoan egingo direla iragarri dute Frantziako sindikatutako ordezkariek. Horrela pentsatzekoa da Ipar Euskal Herrian ere egingo direla eta han izango dela lab. Sindikatuek ez ezik alderdiek ere mobilizazioak aurreikusita dituzte Parisko gobernuaren pentsio erreformen aurkako posizioa erakusteko. Bien bitartean eskuina gustura saldu da uste baitu Frantziako gobernuak haien eskaerak erantzun dituela. Beste alderdiak aurka daudenez haien botoa beharrezkoa da erreformak aurrera egin dezan.
Adinekoez aritu garela, aipatu behar da Euskal Autonomia Erkidegoa gazte gutxien dituen Europako eskualdeen artean dagoela. 2010ean Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 100 pertsonetatik 79 ziren gazteak, eta orain 60 dira. 15 eta 29 urte bitarteko herritarren kopuru handiena 2010ean zenbatu zen Araban. Urte horretan 50.000 gazte baino gehiago ziren. Euskadin biztanleriaren 14% gazteria da. Hala ere, Euskadiren hazkundearen datuak ez dira txarrak, eta 1975 urtetik handitzen joan da biztanleria. Gazteei dagokienez, 2015 urtera arte kopuruak behera egin zuen. Baina gazteen behatokiak egin duen 2022ko balorazioan iragarri duenez, geldoki gora egiten ari da. Datuen artean gehien larritzen duen datua Arabako gazte indizea da. Izan ere, azken hamarkadan 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu. Gaur egun 15 eta 29 urte bitarteko biztanleriaren erdia Bizkaian bizi da. 134,5 Gipuzkoan eta Araban berriz 114,7. Hau da, 54.000 herritar. Euskadi Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean dago. 2010ean Euskadin 100 pertsonetatik 69 gazteak ziren, orain 60. Egoera honen eragile bat da umeak izaten duten batez besteko adina. Gaur egun lehenengo umea izateko batez besteko adina 32 urte da. Eta Eustat, Euskal Estatistika Institutuak astelehen honetan argitaratu du iazko 2. hiruhilekoko kontuen aurrerapena. Aurreko urteko 2. hiruhilekoko datuekin alderatuta, 2,8koa da hazkundea. Enpleguari dagokionez, lanaldi osoko lanpostuen kopurua uztailetik irailera artekoa baino 0,1 handiagoa da, eta urte osoan 3,1 handitu zen. Espainiako gobernuak errekerimendu ofiziala egin dio Gaztela eta Leongo gobernuari abortuak saihesteko araurik ez onartzeko. Gaztela eta Leongo presidente orde Juan García Gallardok, Voxekoak, iragarri zituen aldaketa horiek. Moncloak, haurdunaldia borondatez eteteko araudia zehatz-mehatz errespetatu ezean, tresna legal guztiak erabiliko dituela adierazi du. Antes de tomar cualquier decisión sobre el desarrollo del embarazo, pues que puedan antes escuchar el latido de su hijo. Eta mendebaldeko estatuetan non, ez da diskurtsoa eta hainbat jarri jadanik, ez da badirudi guztiz pasata zaudela, hau mai gainean ipintzea eta dudatan ipintzea eta berba egitea, uste dut hau benetan, eta mai honetan baita ere esan nuen, baina uste dut hau dezela astrarna asko, non benetan egin behar duguna da sostengu eta erreibindikazio oso sustraikoa eta ez ustea ezin da hau pasatu. Para que tengan la mayor información posible a la hora de adoptar cualquier decisión.
Lan gatazketara bueltan, sindikatuek eta FEBEN patronalak lehen bilera egin dute Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritzarekin. Berriz ere bilduko dira hilaren 23an. Sindikatuetatik azaldu dutenez, gaurko bilera lehen hartu emana izan da. Bi aldeek haien proposamenak azaldu dizkiete Jaurlaritzari eta hark zehaztu du urrengo hitzordua. Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailari bitartekaritza lanak egiteko eskatu zioten joan den astean, hori dela eta bildu dira astelehen honetan. Aurkezpen bilera bat izan dela esan dezakegu, non alde bakoitza bere proposamenak jarri dituen mahai gainean. Ikusi beharko dugu gaurko aurkezpen bilera ostean, aurrerantzean, hurrengo bileretan aurrerapausoak ematen diran. Tarte bat ematen ari gara negoziazioari, baina oraingoan akordiorik ez badago, ere jarraituko dugula borrokarekin, mobilizazioekin eta grebekin. Guk gure negoziatzeko borondatea azaldu dugu, baina baita ere argi daukagu patronalari tokatzen zaioela mugitzea. 18an asteazken honetan beste mobilizazio bat egingo dugula Durangoko epaitegiaren aurrean 5 langile deklaratzera pasatu behar direlako. Energia berriztagarriez aritu da Zabal Tapia sailburua goizean egin dioten elkarrizketa batean. Jaurlaritzak 78 puntutan egin du parke eoliko eta instalazio fotovoltaikoak jartzeko eskaerak eta sailburuak espero du proiektu guztiak gauzatzea baimen guztiak ondo beteta eta berme guztiekin. 2023 hasi berritan energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2030erako 40%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurre ikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Azazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetxe dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu, Aixindarrek beste parke eoliko bat eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa. Eta nazioartera begira, lokaztu eginda ikatzaren gatazka
luetzeraten. Alemanian ikatz mehatze bat zabaltzeko suntsitu nahi duten herriskatik ekintzaile ekologista ia guztiak kanporatu dituela esan du poliziak, baina gaineratu dute tunel batean gotortu direnek eutsi egiten diotela. Milaka ekologista bildu ziren larun batean manifestazioan. Segurtasun neurri zorrotzagoak aldarrikatu dituzte Bizkaibuseko langileek. Mungia eta Bilbo gauez lotzen dituen Bizkaibuseko ibilbidean eraso larria egin diote autobus gidari bati larun bat gauean. Elkarretaratzea egin dute Bizkaibuseko langileek Mungian gidariari babesa erakusteko. Rebeka Ubera EH Bilduko legebiltzarkidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Energia trantsiziorako proiektuak izan ditu hizpide eta nabarmendu du proiektu horiek herritarrentzat izan behar dutela onuragarri eta ez enpresa handientzat eta administrazio publikoarentzat. Zentzu horretan azpimarratu du EH Bildu lanean ari dela legebiltzarrean beste eredu bat bultzatu nahian. Onura herritarrentzat bilatu behar da, eta ez enpresentzat edo eta ez administrazio publikoarentzat. Eta zentzu horretan asko dago egiteko, ikusi dugu, ez? Beraiek bai Madrilen, bai Kongresuan eta bai Senatuan ze eredu defendatu duten. Eta, bueno, Euskal Herria Bildu lanean ari da, bai legebiltzarrean, beste eredu bat bultzatu nahian, baita herrietan ere komunitateak sortuz, eta hor bilatu behar duguna da, herritarrak pobrezia energetikoan ez erortzea, pobrezia energetikotik ateratzea, izugarrizko interdependentzia daukagu kanpotik etortzen zaigulako, energia sortzeko eta behar ditugun lehengaiak, eta zentzu horretan lan handia daukagu egiteko Euskal Herrian, eta Euskal Herri burujabe bat, eta estatu izateko helburu horretan, nahiz eta jakin beti inoiz ez garela izango uneko unean independenteak, bai energetikoki edo beste alor batzuetan, baina bai bultzatu eta sustatu behar ditugu beste energia eredu bat, ingurumenarekiko jasangarriagoa, gure inguruak ere kontutan eta aintzat hartuko dituena, eta gero herritarrak, nolabait herritarrak dituzten premiei erantzungo diena, eta gero zentzu horretan epe motzera ere hainbat lanketa egin izan ditugu, momentu honetan egoera zaurgarrian dauden herritarrei erantzun bat emateko. Osakidetzako egoera zeren mintzatu da, eta nabarmendu du hemengo benetako pandemia Osakidetzaren egoera dela. Uberak salatu du 2016tik ari direla salatzen lehen arretaren egoera, eta 2018an jada lehen greba egunak egin zituztela, hori horrela lehen arreta indartzea urgentziazkoa dela dio.
utzikeria. Begira, ari gara lehen arretarekin 2016-tik, gogoratu 2018an jada ere lehen arretakoak mobilizatu zirela, grebak egin zituztela, egoera jasanezina da. Hitz politak entzuten dira osasun sailburuaren aldetik, baina gero realitatea ez dute aitortzen. Gaur bertan Sagardui andereak adierazpen batzuk egin ditu beste komunikabideetan, eta esaten du ez dagoela murrizketarik, agian murrizketak ez dituzte egin, baina ez dutena egin da urteetan berdin mentzionatu eta gizarteak dituen premiei erantzuteko osasun sistema indartu, mantendu eta garaiei egokitu, ez? Eta ikusten ari gara azkenean, lehen arreta, bigarren edo hirugarren azkenengo plano batetan geratu da, beti fokoa ospitaletan jarri dute, eta horrek ekartzen duena da, azkenean, herritarrek, sarbidea Osakidetzara lehen arreta da, sarbidea gero eta zailagoa da, konsultak lortzea gero eta zailtasun handiagoa eta denbora gehiago itxaron behar da, eta gero hori kate bat da, lehen arreta gaizki baldin badago, gero gainera etenik gabeko arreta guneak ere erdi itxita, ordutegiak murriztuta, ospitaletara, jendea ospitaletara, eta gero larrialdiak ditugu gainkargarekin, kolapsatuak, eta horrek guztiak ekartzen duena da azkenean, kronikoei jarraipena egitea gero eta kaiskarragoa da jarraipena, konsultak ere atzeratzen dira, diagnostikoak atzeratzen dira, orduan biztanleriaren osasuna okertzen da. Eta gero ja, ospitaletara iristen direnean herritarrak, egoerak okerragoak dira, eta gero hortik ere, orain askotan medioetan ikusi dugu, heriotza tasak igo egin direla, eta askotan ez, pandemiari osten zaio, baina hemen pandemiatik haratago, benetako pandemia duguna da Osakidetzaren egoera. De Miguel auziaz ere mintzatu da EH Bilduko legebiltzarkidea, eta azpimarratu du Euskal Herrian pertsona askok larrutik ordaindu dutela ustelkeriaren aurka borrokatu izana, eta salatu du EAJak eta PSek ez dutela ustelkeriaren aurkako mekanismorik sortu nahi. Niretzako ez da behar besteko erantzunik, ez dute behar besteko erantzunik eman. Nik esango nuke arropuskeriaz jokatzen jarraitu dutela, entzungor. Ez dute ikusi nahi. Eta zeren hainbat adierazpen egin dituzten hainbat deklarazio ez direlako ulertzen, esaterako Bingen superiarena. Orduan badirudi ez dakit oraindik ezin izan duten digeritu edo zer, eta ez dator bat, orain dela gutxi egin dute horra azterketa bat beraien alderdi mailakoa, eta ez nola baitor azterketa horretan esaten zen, gehiago entzun behar dutela, eta hori guztia, baina badirudi ez dutela errekonozitu nahi. Guretzat sententzia mugarri importantea izan da, urte asko pasatu direlako salaketa jarri zenetik, eta batez ere salaketa mahai gainean jarri zuenaren abokatuaren paperean jarrita, iruditzen zait oso urte gogorra pasa izango zituela, zeren badakigu horrelako salaketa bat mahai gainean jartzen duenean, herri honetako erregimenaren zutabea den eta alderdia denak nola jokatzen duen, beraz, zoriondu nahiko nuke salaketa hori eta salaketa jartzera ausartu den abokatu hori, zoriondu guzti hau aurrera ateratzeko lan egin dutenei. Gai zaldatuta Nafarroan 1979tik 2015 arte izandako tortura kasuak jasotzen dituen txostena eman dio Kriminologiaren Euskal Institutuak Nafarroako gobernuari. Txostenaren arabera, 1979tik 2015 bitartean, 676 pertsonak salatu dute torturak eta bestelako tratu txarrak jasan dituztela Nafarroan, eta kasuak gutxienez 825 izan direla uste dute. Nafarroako lankideak Ainhoa Gorostiaga torturatuen sareko kidearekin egon dira solasean, entzun.
Bueno, biktima hitza berez, normalean torturatu egin zaigu gustatzen, pixka biktima izaerari eman zaion ezaugarriarengatik, ez? Orduan ikuste dut, biktima baino, igual, superbibienteak ero garela, ez? Zaki, tortura bizi dugunok gure bizitza osorako markatu digu, aurreko bizitza bat eta ondorengo bizitza bat dugu geroztik, eta bai, latza da tortura bera, eta tortura bera aipatzea ere, latza da, bai. Bai, nik uste dut, beharrezkoa dela, alde batetik guri erreparaziorako bidean aitortza orokor bat gertatzea ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da alde batetik tortura bera urteak eta urteak egon delako isilean, ez? Eta badirudi, orain arte, tortura beti izan direla kasu solteak, ez? Eta gure ustez, tortura sistematikoki eman den praktika bat izan da, estatuak eragindako eta ondo aztertutako praktika bat izan da, polizia berak praktikatu izan du, baina horren atzetik ere epaile baten aurrean pasatzen zarenean, epaileak ez dizugun hartzen torturatu izan zarenik, espetxera sartzen zaituztenean, espetxeko zuzendariak eta funtzionarioak ez dizute inolako frogarik bermatzen egiteko torturak pairatu dituzulak berresteko. Komisaldegian zaudenean, mediku forenseak ez dute deus egin urte hauetan zehar tortura egon dela berresteko, eta abar luze bat. Gogorra egin zen parlamentu beran tortura testigantza hori ematea, ez? Zen lehenengo aldian ikuste du Nafarroan parlamentuan honelako hitzak entzuten zirela, eta gogorra bezain esango dut ere, erreparatzailea izan zen ere, ez? Beste aldetik zen, gure atxiloketa adibidez 2002an izan zen, eta atxilotu gintuztenean gurasoek saiatu ziren parlamentura joaten, saiatu ziren hainbat eragileekin egoten, ez? Azalduz atxiloketaren ondorioz geneukan salaketak ez zirela egiak, eta ateak besterik ez zieten izten, ez? Orduan, 2017an aukera hori izatean, niri behintzat horrek balio izan zidan, nolabait ikusteko zehozer pixka bat aldatzen hasia zela, ez? Zinegotzi baten erailketa leporatzen ziguten, eta leporatze hori izan zen torturaren ondorioz jasatako deklarazioaren gatik. Orduan, hori, hau da beste adibide bat, zoritzarrez beste hainbat bezala, ez? Gaur egun oraindik ere espetxean dauden presoak, askok tortura deklarazioen ondorioz daude espetxean, ez? Eta hori da eraginetako bat, ez? Bai, hori da, ez da bakarrik kolpatzen pertsona bera, baizik eta zuk esaten duzuna, ez? Ingurunea, hor dago familia, lagunak, gazte belaunaldi bat ere atzetik datorrena, ez? Eta azkenean tortura horretarako dago diseinatuta, ez? Bakoitzari mina egiteko, baina ere beldurra sortarazteko herri batean, momentu konkretu batean bizitzen ari den egoeran, ez? Alde batetik beharrezkoa da jakiteko zer gertatu da, baina beste batetik ere uste dut gaudela momentu batean aurrera begiratu behar dugula, ez? Eta nik uste dut superazio fase batean egon beharko garela, ez? Ez bakarri geratzea gertatu denaz, baizik eta gertatu dena kontutan hartuta, nola egin aurre guzti horri, ez? Eta guzti horri aurre egiteko
egiten ari den lana aitortza erreparazioa eta errepikatzeko bermea ezinbestekoa dira, ez? Orduan, ezin gara murgildu detailetan eta komentatzen duzun horretan, ez? Baizik eta aurrera pausua eman, eta hori badagoela, inondik inora eskutatu, baina bai, pixka bat aurrera begira, hori gizarteari begira eta bizikidetza bermatuz, ez? Emandako pausuak, hasi ginenean, geneukan errolda bat, izenez betetako errolda bat, ez? Esan behar da ere, errolda horren eske hasi garela martxan, eta horren ondorioa izan dela urtetan zehar hainbat eragile horretan lan egin dutelako, ez? Eta horiei esker gaude puntu honetan, ez? Orduan, geneukan zerrenda luze bat izenez beteta, eta nik uste dut oso garrantzitsua izan dela zerrenda horren baitan gure artean saretzea, identifikatu ditugu jada ia 600 torturatu, horietatik 300 formulario jaso ditugu, 257 bazkide egin dira, oraindik badago lan pilo bat egiteko, baina hori izan da lortutako, nik uste dut garrantzitsua dela, ez, gure artean saretze hori, ez. Egin dugun beste lan bat oso garrantzitua izan dela da harreman instituzionalak Nafar parlamentuko alderdiekin eta Nafar gobernuko ordezkariekin. Nik uste dut hor harreman, izan dira harreman nahiko gure artekoak, ez? Baina fruitu onak ematen ari dituenak, ez? Eta orokorrean ikuste dut tortura bera agendan jarri ahal izatea eta horretaz hitz egitea garaipen bat dela, ez? Oraindik naiz eta oraindik gauza asko dauden egiteko, ez? Badago orain Instituto de Kriminologia Baskok ikerketa orain abenduan aurkeztuko du, orduan horrek emango digu pixka Nafarroako argazki orokor bat, ez? Eta hori guretzako oso garrantzitsua da, aspaldi daramagulako eskatzen ikerketa ofizial, independiente eta profesional bat erkidegoan eman zenaren antzekoa, ez? Eta, lehenengo ikerketa hori abenduan aurkeztuko da, ikerketa amaitu gabe bat izango da, denbora gutxi izan dutelako egiteko, baina, lehenengo pausu bezala oso garrantzitsua dena, ez? Desirak, ez dakit, niri behintzat gustatuko litzaidake aitortza hori izatea, bai gizarte maila, ez instituzional mailan, onartzea hau egin dela, eta egin delagatik, ez? Orduan hori garrantzitsua dela iruditzen zait. Kulturarlora salto, Zama Doinu Zarindu jaialdiak 8. edizioa ospatu du asteburu honetan. Sentimentu askoko eguna izan duzan, doinuz, malkoz, pozez, tristuraz, elkartasunaz, maitasunaz, arindu genuen, azken batean gehiegi luzatzen ari den urtetako sufrimendu hori, ez. Bestaldetik 34 urte dira Maurizia Aldeiturriaga pandero jotzailea hil zela. Bere omenez egin dute aire dokumentala Gentzane Martínez de Osabak zuzenduta. Maurizia bezalako emakume indartsu eta kementsuek egindako lana askotan ahaztua izan da emakume izate hutsagatik. Emakumearen askatasuna oso mugatua zen garai batean, gizonak
ordezkatu zituen Euskal Herriko plaza nagusietan kantatuz. Proiektua Durangoko azokan aurkeztu zuten eta crowdfunding kanpaina jarri dute martxan Berkami plataforma. ¡Aupa Mauritzia! Maurizia izan zen, pentseizu ez, gerra osteko errepresio sozial, kultural eta ekonomiko hortan, izan zen emakume euskalduna, emakumea euskalduna, eta herri mundutik zetorren andra bat, ez, eta gainera taula gainean jartzen zana, ziurrenik gizonen plaza hartan, ez, referente bat guretzat gaur egun, ez. Ni Maurizia Alditurriaga naz. Seberion jaioa, egien jaioa. Nire eta bederatziron da lauen jaioa, urrien, 22 jaioa. Jagur Seberio herria, jagur lagunari, agur rosa baitziko da primo primari, agur abade jauna, tane barra bari, agur raite eta jamai, agur guzti hori, agur raite eta jamai, agur guzti hori. Aupa Mauritzia! Hasi da maskaraden sasoia Maulen. Urtarrilaren 15ean hasi eta aprilaren 22ean bukatuko dira 2023ko maskaradak. Maule Elestarreko gazteek emanak izango dira aurten. 4 hilabetean zehar, asteburuz asteburu, Zuberoako 13 herri bisitatuko dituzte. Bienvenue chez les Stiftes Ikushi. Un repas qui sonne charmant. Eta kiroletan Zegama Aizkorri mendi maratoiaren 22. edizioa 2023ko maiatzaren 14an izango da. Lasterketaren ibilbideak Aratz, Aizkorri, Aitxuri eta Andraitz mendiak hartuko ditu besteak beste. Dortzalak lortzeko aurre inskripzioak gaur ireki dira. Oien daukagu Aizkorri eta behan daukagu Zegama. Hemen gabiltza bertakuak aldamudun nimbi eta danba. Ta kanpokoari santa sekula ez ziu eiten demanda. Negua iritsi da eta gaur euria ari du etengabe. Segurtasun sailak abisu horiak ezarri ditu haizeagatik eta euriagatik. Eta alerta laranja ezarri du itsasaldeko arriskuagatik. Olatuek 7 metroko altuera hartu dute Euskal Kostaldeko zenbait tokitan. Euria bota eta bota dabil gaur eta Bizkaiko eta Gipuzkoako zenbait tokitan adibidez, ia 50 litro metro kuadroko izan dira Arteagan edo Zegaman esaterako.
Eta elurra helduko da Arabara aste honetan ere. Aimet eta Euskalmeten arabera elurteak espero dira Euskadin, 400 metrora datozen egunetan. Gauzak horrela, elurra iragarri da asteazken eta ostegun honetarako Gasteizen. Horrez gain, igandetik ostegunera prezipitazio handiak izango dira, 60 litro metro karratu baino gehiagokoa. Kurputzuak aurki ditzakegu eta zuhaitzak erori dira azken orduetan izandako euriteen ondorioz. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak abisu horia ezarri du momentuz astearte gauerdira arte. Eta kultur gomendio batekin amaituko dugu gaurkoan. Erbesteratzea, gerrak eta memoria historikoa lantzen dituen Indesirables erakusketa ikusgai dagoelako San Telmo Museoan. Urtarrilaren 29 bitartean zabalik izango da eta bitartean hainbat jardunaldi antolatu dituzte. Horrez gain, astearteetan eta larunbatetan doako bisita gidatuak egingo dira. Udane Arbeo lankidea Josune Uribe San Telmoko teknikariarekin izan da. 20. mendeko milaka eta milaka errepresaliatuk pairatu behar izan zuten errealitate gordinaren inguruan gehiago jakin nahi baduzue, gerturatu San Telmo Museora, bertan Indesirables erakusketa ikusi ahal izango duzue diziplina handitzeko 16 artisten obrekin. Indesirables berez da hitz bat goberno frantsesak erabili zuena 1918, gero nazi garaian bai. Hor pixka kontrolatzeko bertan zeon jende politikoki arriskutsuek ikustezinak eta hola, eta beste hainbat isturi zeuzkebenak. Komisaria da erakusketa honen Piedad-Solans, eta beak esateu, Indeseables hitz hori, gaur egunin edala oso erabilgarria ez. Ze gaur egunin hainbat indeseable dauzkau berriz egizartien. Eta bat aizpadie hainbat gatazkatatik eta bat aizbat gerra gatazkatatik iesi datorren jende hori ez, Europan hola ikusik daudenak. Ze ikusileik hemen lanak, bat aizpada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dila planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Erakusketa 4 esparrutan bezala do pixkat esplikatuta ez, baino esparrua bestekin hastea. Eta kronologikorik ere ez da bata bestien atzetik dijuen epe batzutan inde. Ze bai konfliktuek eta bai kontatzean hau indala mende asko lazan, eta gaur egune hola da ez, azkena daukeu Rusia eta Ukrainian arteko gatazkau. Gaur egungo hartie, nahazte dugu, 15. mendeko obra bateko baita reproduzio batzukin, liburu batetik ekarri ditxeunak ez, Biblioteka Nazionalen dauna Madriden, eta hori kontatzea, lehen kontatzen berdine, eta gaur egunen gertatzen nahi dana ez, oso antzekue. Ze azken baten da, beak esaten bezala komisariak, gatazka o violentzio indarkeri baten historioa da ez, da indarkeri hori nola erabiltzeben estaduek eta hola, ez hola pentsatu gabe. Baizik eta horrekin kontrol badezela eta,
eta horrekin sortzeie gerrak, erbesteak eta hori dana. Dokumentazio honetan esan detena, marrazki hauetan da, batzue die goian oso ezagune dana Desastres de la Guerra o bilduma, Santelmo goindala gutxi erosi duna, 5. argitalpen bat, eta gero Zurikeko artxibo baten dauden Gurseko esparruen eontzin presuek eindeko hainbat eta hainbat marrazki oso gogorradinak, eta 80 bat ekarri diteunak oso bilduma onkigarrixe da eta oso berezi zedie. Hain justu Gurseko esparrutik pasatako 11.000 pertsona baino gehiagoren izenekin osatutako memoriala dago ikusgai klaustroan. Gurs izen zen konzentrazio kanpo bat, hasieran zen, hemengo refugiauek, republikarrak horra zizien konzentratzen, berez kanpo nahiko ireki bat bezala zen, baina gero juntzan ja izten txarrantzatzen oso baldintza gogorra zien egunero hor bizitzeko. 1989 hontzan hau funtzionamentuen, eta 60.000 pertsona pasa egon zien horrez, batzuk hilintzien, beste batzuk ieseintzeben, eta gero hauetatik asko beste konzentrazio esparru batzuten bukau zeben, eta batzuk Auschwitzen bukau zeben, Auschwitz o Mauthasenen baita. Eta hemen daukeu Josu Txuekak eintzun jasozun bere momentuen liburu baten zerrenda bat, Euskaldunekin, eta hori, eta hemen jarri diteu 11.000 izen, eta 6.000 die Euskaldunek. Erakusketan bildutako obren artean azpimarratzeko bestalde The Door of No Return lana. The Door of No Return, dela histori bat o rekreazio bat nun 15. mendetila esklaboak ekartzen hasi ziren europearrak Afrikatik, esklaboak ganatik enertetze zeben, ateatzen zituen, sartzen zituen etxetxu hortan ikuste zeben, azkeneko aldiz itxesu hori, ate hori da ez, azkeneko irudi hori. Hori da, Langland Sambel die bikote ingles bada artistak, eta hauek hori daukebe Ganako museo bateko inde. Baina berriro behakin kontaktun jarri geha, eta berriz ekoiztu da obra hori, eta orduan batzuk die ekoizpen berezi batzuk inditeunak, hemen berriro erakusteko Santelmon. Bilduma hori ez gain ordea, euskal artisten obrak ere jasotzen ditu Indesirables erakusketak. Hemen atzi daukeu Ester Ferrerren obra bat, gure bildumaku dena, eta destakatzea bere materiala dalako etxarrantza, eta orduen dago kontestualiza dute material hori da pixka batez erakusketa guzti hontan azaltzean konzentrazio esparru horien material ezagin nola esan, ezaugarrik printzipalena. Gero beste euskal artista bat daukeu, Iñaki Grazenea ondarra bitarra, beak lan asko etxeu instalazio zugetu eta instalazio hautan pixka bat kartzeletako eta modulutako itxiturak eta olako espazioekin jokatzeu. Erakusketa zabalik dagoen bitartean hainbat jarduera antolatu dituzte, baita astearteetan eta larunbatetan publiko orokorrarentzat programatutako bisita gidatuak eta eskola bizitak ere. Bisita horiek doakoak izango dira, baina aintzat hartu sarrera eskuratu beharra dagoela Santelmo Museoaren webgunean. Indesirables erakusketa urtarrilaren 29 arte izango da zabalik. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Ze Amaiz taldearen Kemena kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gabon izan eta bihar arte.